Bat, bi, iru? Mikrofonoa piztuta dakau. Ongietorri, Ardilanaken podcastera, euskeraz! Podcast honetan, Arixarekin zerikusia duen guztiari buruz hitz egiten dugu. Antropologia, historia, biologia eta jia guztietan sartzen gara, zuen egunaren tarte bat entretenidute egoteko. Ni Ardilanakeko Miren naiz, eta ongietorri ematen dizuet, gure podcast honetara. Kaixo, arratsaldeon eta ongi etorri Ardilanaken podcastan kapitulo berezi batera. Nik berez podcasta erderaz itxen dut, jente gehi hori jatza jakolako erderaz. Baina beti eukidot hor buruan bueltaka, nire buruan bueltaka beti da oseo zer. Gau urte pare batian daroiat buruan bueltaka, iseixa podcasta zine ba momentutik. Lantzian behin podcastari, podcastan ataletako bat euskeraz eitxia. Euskaraldi jan izena moneban, aurrekoan be izena moneban, ahobizi moduan. Beti naiz belarri prest, baina ahobizi nire eguneko bizitzan izaten naiz, nire ikasle askokin bebai ahobizi naiz euskeraz itxia itxugu klasiak, oitxuta garelako, geure artean euskeraz itxera, nahitza lantzian behin terminologiakin batez be erderaz itxen, amaitxo, ez, punto terminologiarik euskeraz horratzetatik eta artiletik kanpora ez dakidakaun. Orduan, ideia gukin eban, hori, esan duten moduan podcasta zineban momentutik. Pasatzen dena da, isa bi urte pasaudia zela podcasta zinebanetik eta ez dut denporariketara ataletakore mate euskeraz eitzeko. Oin, konfinamentuekin eta perimetro itxisekin eta honekin gauzekin denpora gehiago daka tailarrian eta pentsatut, bueno, ordua da, ez? Aprobetsatzen oia euskaraldixan momentu hau eta saiatuko naiz atal bat gitxienez euskaraz ataratzen podcastan dako. Seguruenez, beti segitzen aben jentiak ikusten abenean hau kapitulo berezi bat dauela esango da bene, kapitulo berezi xaintzutan oia, ez da bezaluz lertuko. Asko sentitzen dut, eskatuko txet parkatu erderaz bai gero, entzun duzuen moduan kapituloan hasieran dao kontuz, hau ez dago jente asko kulertzen dabeen hizkuntza batian. Ta gero gainera hori, eibartarra naiz eta batzutan terminologian erderak adazartzei txut. Adizkera berezitxea dakau. Baina bueno, hau enten kostazu nire berbaitxeko modua. Orduan, lehengo podcast, euskal podcast honen atalian itzengo itxut alde batetik linuan prozesua zeran ditzen dan. Euskeraz azaltzen da, azaltzeko erreztasuna dakatelako, euskeraz entzuna dakatelako lantzian behin, eta berez euskeraz espliko dutelako irurelau bidar. Orduan, ez dakataraz asko, eta gero bebai esplikoko zuet zelan ditze zein dan prozesua artigia iruteko. Hori bebai euskeraz bate baino gehiotan espliko izan dutelako. Gero, amaitzeko kondairatxo bat kontatuko zuet, euskal kondairatxo bat kontatuko zuet, bebai, artigiak inzer ikusi xadakana, eta amaitutzat emongo hau ja podcast, euskerazko podcast hau, eta igual, hilabete pare bat barru beste batetarako, baina ikusiko, printzipioz, hori, bi gai honek esplikauko zueraz, eta hortik ikusiko nun amaitzen dut. Berez ezagutzen bana zue, ni Miren deitzen naiz, Miren Torraldain deitzen naiz, Eibarren bizi naiz, ez dakat inondik inora, ez Irulerik, ez Ardijaberik, ez Baserritxarrik familixan, azkenengo, gitxien izitu generazinotan. Laugarren generazinoan ja Baserritxarren matortik agertzen da, haitxan aldian. Baina kalekumia naiz goitxik bera. Gainera Ibartarra, txarrao. Nire tailarra Ibarren da, Untzagako torrian, Untzagako plaza onduan dagoan mamotreta altu horretan, bertan dakat nire artile tailarra, bertan emotitxu klasiak, eta bertan grabatzitxut normalian podcastak, eta eitzen ditxudan beste 18.000 gauzak. Atiak normalian zabalik egitzitxut, arratzaldietan. Baina, COVID-an asunto guzti honekin, aurreko hitzak eskatzen ditut,
Orduan, etortzia nahi izango bazen dukie, Eibar zabaltzen ditu, da benian, ze Eibar itxitxa dao, zabaltzen da benian, etortzia nahi badozue, inbiozen bakarra da, nire WhatsAppera idatzi, ero e-maila era idatzi, bixak nire web horrian topo duzenkie, web horria da www.ardilanak.com, Ardilanak, galtzer dixen moduan. Ardilanak.com. Eta bi aldu nahi izan ezkero mensaje batero, eta klasera tortzen nahi badozue, puntua itxeko orduan organizatzen dira zen tertulixak euskera zitxean nahi dituzulako, abixau, eta etorri lasai-lasai, ze euskera zingo hori bai, eibartarra gara. Oitxu biako zara gure euskera itxeko moduari. Ba, zimaz, beti, zimaz asko erabiltzen dut erdera askoen eta kosta utxe jata euskera asko beste zozertu apatzea, baina zimaz. Aziko nahi esplikatzen, linua zelan lantzen dan, espero gustatzia, interesantia izatia, eta galderarik eukiko bazen dukie, mezu moduan laga hau entzun duzun lekuan, ero e-mailera bialdu, ero Instagramen bilau eta bertan laga, hori bai. Galdera oso luzia bada, e-mailera bialdu mesedez. Ze Instagramen galdutzen ditu beti. Linua zelan lantzen zan azaltzen hasi baino lehenago, kontutan eukibia duen gauza bada, linuak Euskal Herrian eukidaben pixua eta esan aixa. Batez be, hain pixkor desagertu zanetik beran lana. Linua emakumiek itzen zeben lan bat zan, auzo lana indartzen zeban lan bat zan, eta ekonomikoki independentiak izatian laguntza uki zeban emakumien dako. 1500, 1400, 1600 urtietan emakumiak ekonomikoki independentiak izan zeikien irule eta eule onak bazian. Oso interesgarria da, historia gustatzen asko interesatzen bajatzue, eta historia asko gustatzen bajatzue, da liburu bat dela La historia secreta del lino vasco, eta bertan azaltzen daudana. Oso interesantia da, eta egisa zan, podcast hau martxan ipinin eban, liburu horren kulpagatxik. Eta justo hau azaltzen eban, ian. Emakume libriak ditzen ziazen figura esplikatzen ebanian, liburu horretan azaltzen dan moduan, ez? Ekonomikoki independentiak ziazen emakumiak eta ezekenak gizon batenganako dependentziarik. Oso interesantia, nahi bau zuen inoiz irakurtzi hori izan dutzuten liburu horretan da. Linuan lana oso luzia da. Artixena ikusiko duzu egero dela pin-pam-pun artile. Linuana ez da pin-pam-pun. Linuana da pin, pam, pun, itxoin, segi, berriro itxoin, segi, berriro itxoin, irun, zuritxu. Ezagutzen badozue kantu, oi peio peio kantua inoiz entzun badozue, eta inoiz ez badatzuzue letriari kasurik egin. Pilau, ipini, alba da, persino luzia, eta entzun, ze oi peio peiok linuan lan guztia esplikatzen dau. Emakumiak esaten detzazenak ekintza guztiak, linuan lanan ekintzak dira. Astalkatzia, irutia, lixibatzia, hori dan hori, kantuan agertzen dana, da emakumiak linuakin itxen zeben lana. Tradizionalki, esan dut zuten moduan, linua emakumien lana izan da, eta neri kontau ezten moduan, amairu urtekin gitxi gora bera, etxeko neskeri emoten jakuen lurran zati bat, linua landatzeko, eta euren eskontzako izarak eta erropak eta lantzeko. Bertan, etxeko linuakin. Linua ere itxeko fetxa honak izaten dira martxu eta iraila. Berez, itxen zen landaketa bat martxuan, eta beste bat irailian, birritxan urtian. Eta batu bebai bi gunetan. Bata izaten zen San Juan aldian, eta beste izaten zen iraila nogeta biogeta iruan inguruan, oza izaten zian udako solstizioan, ero udazkeneko ekinozioan. Jasotzen zian. Ez dakit ze esangura klasikiko daun hain fetxa kuriosuak erabiltzia, baina justo erabiltzen zian bi fetxa horrek. Martxoko linua izatezan paraje altuetan iruten zana, eta irailean ere indako izatezan kirten luzienak eukitzen joana eta ari luziena itxen laguntzen zebana. Martxokua motzagoa da, eta
filamentua motzagoak izateak zer ikusi xaukitzen dau artigian rustizidadiakin. Batez be asko erabiltzen da termino hau ardixekin, zenbat eta luziagua gehiago pikatzen dau, eta zenbat eta motzagoa gitxiago. Suposatzen da motzak finak izaten dira zela. Linuan kasuan alrebez da. Luzia finagoa izaten da. Eta motza, gehiago pikatzen dau. Baina, men aurreratu indai pixkat, eta ez aten inoan esan hori, bi linuak desberdinak urtatzen zia zela, linuan landarian izen zientifikoa da Linum usitatissimum. Bai, ondo esan dut. Normalian, askotan, nazta utxe nahi eta ez dut ondo izaten bigarren partia, baina Linum usitatissimum. Eta Egipto garaitik landu izan dan fibra testiletako bada. Batzerako orduan, sustarra da interesatzen jakuna, linuekin. Ez dia sustraixak, ez dia lorak, ez dia zixak, da? Sustarra. Fibren klasifikazioa itxen denean, landare fibren barruan, linua, deitzen jako inglesez bast, diazelako, sustarretik etaratzen diazen fibrak diazelako. Sustarretik etaratzen diazen beste fibra batzura, idia kainamuenak, kalamuenak, eta asunenak. Ze asunetatik bebai fibrak etaralik. Ez asunen txustarretik fibrak etaralik. Baina, txustarreko fibra famatuena eta geixen landu izan dena historian ziar izan da, pinua. Ontxe berbetan garena, hori. Jaztuz esan, batez be, aldan eta txustar zati haundixena salbatzeko, ez? Gordetzeko eta erabiltzeko. Eskukara bat hartzen zan, eta lotu itxen zan beste txustar batekin. Eta gero horrek, beste pertsona bat zetorren atzetik ikitaiakin, mosten. Batuta gero, importantiena zan, asixak batzia. Ze urrengo urtean landatzeko asixak biadia. Berez, guk gaur jaten dauzen lio asixak honedia. Horrek zian landatzen zira zenak. Horretarako erabiltzen zan erramintxia zan hol bat, gurrezko hol bat, eta aurreko partian zitsuanak ultze pilo bat, ahuntzak urtetzen jatazen, kristukiko dabe ahuntzak ikustean ekin ez, ultziak, ultze pilo bat egoten zian aurrian ipinitza, eta horren kontra jote zan, linuan zian buruak soltatzeko, linuan ziak etortzen dira buru txiki baten barruan, eta horreri kolpiak emonda hortik urtetzen zan, eta bat utxe zian. Gero, asixak ipintzen zian eguzkitzan zikatzen, eta gero gordetzen zia zen, datorren urren urterako saku baten, ganbaran, normalian. Gero, hasten da filamentua etaratzeko prozesu guztia. Prozesu hau da luzia. Eta ez da prozesu erreza gaur egun duplikatzeko. Horretarako lehengo itxen zenea zen, putzu baten sartzezia zen beratzen. Ezin dalako filamentu etara direktamente txustarretik, beratu inbia da. Pixkat usteldu, komilartian, usteldu arte. Hau, udazkenian itxen zen, eta horretarako erabiltzezia zen zonak ditzen zen linoputzuak. Normalian egoten ziren putzu honetan bost egun eta sei gau. Eta urazpixan sartuta goteko arrixak eta ipintzen ziren pixua biada belako, zepestela flota bitxen dabe. Prozesu honekin lortzia nahi dana da pektosa deitzen dan goma bat desegitia. Pasatzen dana da prozesu honek, pektosa aukentzeko prozesu honek, ura kontamina bitxena bela. Eta berez, ez da ure estankua izan bihar, pixkat mobitzen dan ura izan bihar da. Orduan, bazitxuan, beran arazuak honek, lanan parte honek. Lanan parte hau ja emakumeak itxezeben. Eta jakitzeko ia nahikoa beratuta zeuan, ze linu berdiak bia ditxu normalian amabostero gehi urt egun, eta beste linuak bia ditxu bost erosei. Bost egun eta zei gaba. Orduan, aste bate batetik bi astera hor, diferentzia bat egoten da. Baina jakitzeko ia inda zeuan, bi sistema aipatzen dira. Bat da, bi kirten hartu eta euren artian frotau ezkero. Eta kanpoko guztia jausten bajako eta filamentua bakarrik gelditzen badia, nahikoa beratuta da. Eta beste batzuek esaten da bena da, inbia dela azala kendu eta uretara bota eta ondora joaten bada, ondoratzen bada, orduan ja nahikoa sasoindu da, eta pasadu leike bigarren partera. Sikatzeko duzkitxan ipintzazia zen, abelzan eta geixen zabalduta, eta derrigorrez egualdi berua bia dauenek, orduan Euskadin
hori, kasualidades, Euskadiko egualdixa bazan, itxezana zan, ogixia prestatzen zan laba berdinean, zikatu. Prozesuen urrengo pasua zan, linarrixan jotzia, ero, lino jotzia. Orduan, hartzen zan, egurrezeindako maiuka bat, egurrezeindako beste zati vertikal baten kontra, ero, tronko zati baten kontra, eta erdixan ipintzen zian, zikatutako lino txustarrak eta kolpeka, azte zan, pim, pam, pim, pam, pim, pam, pim, pam. Gitxi gora bera, biazia zen, 6 minutu txorta bakoitzakin. Honekin azala jausten da eta zuntzak etaratzen dira. 1500 aldian oinatin etarabiari izan zeben lege bat, ero dekretu bat esaten, honekin kontu zibibi azala zutiak provokatzen zituelako solte gelditzen da azal ziku honek, kontu asko ibili azala. Eta gero beste gauza batzuk, hori lehen esplika otzuten liburu horretan agertzen dira zenak, oso nahi barre asko itxestenak. Lan hau, batez be emakumeak itxese benez, juntatzen zian deunak elkarrekin, jai bat izatezan, eta esan geinke gabian amaitzen zala, eta gero bakoitza beran basarrira junbia zan, ero beran etxera junbia zan, eta hori, vandalismoa ez gendu 20. mendian inventau. Emakumieri toke deke da ipinizetzen. Urrengo pasuan, drangatik pasatzen. Seguren ez dranga izango da ikusitxa dakazuen elementua. Da, egurre zeindako erremintxa bada, haundixa, kabailete baten antzekua, eta gero, gainean daka ipinitxa, pala horizontal haundi bat, eta horren kontran itxen dabena da, V forma hartzen daben beste bigantzeko tabloi bat. Bata bestiakin joterazkuan, eta linua euren artetik pasatzerazkuan, gelditzen zia zen azalzati guztia, gelditzen jakoz zen azalzati xa jauzitxe jakoz, eta gitxika zuntzak geixau eta hartzeitzu, uste garbisa urtetzen dira, eta bigundu eitzen dira. Honako makina bat bazekasun, mazuan partia esen duan egin bihar. Osa, balioan hori, 2x1 bat ditxez eban. Hau inbentau zebenian, 16. mendian gitxi gora bera, lana asko bizkortu zeben. Azkenengo pasua, batez ere Bizkaialdian itxen zana zen, espatatzia. Espatatzia gitxen da bena da, aurreko bi pasuen berdina, baina ja da azkenengo refinamentua. Ez, azkenengo pasua, zuntzak libre lagatzeko, hautzasko ipintxe zeban, emakumeek itxen zeben lan bat zen, trapuekin tapauta itxen zeben, oso rezazalako mikro azal zatixiak aspiratzia, eta pentsau, zelako txarra, eta zelako desagradablea esan bidan hori. Eta hiru paso honen atzetik zen, lehen kontau detzuetezen vandalismo eta sorginafari eta juerga honek. Ze, esan dotzuetan moduan, hau askotan izatezen, hau zolan antzeko bat. Esan etxe bakoitzak beran lan haitzen, etxe bat baino gehiago juntatzen zian, lan txeko bateko baino, emakume bat baino gehiago juntatzen zian, lan hau eitzeko. Bat ez behar, entreten idugu hau eitzeko. Oso lan gogorra da, eta lan gogorra betitzen dira hobeto gustatzen jatun jentiakin, ez da? Paso guztiak honekin da gero, ja, zuntza badakau azalbarik, baina ondiokan ezin dugu zuntz hori irun. Ondiokan txarrantxatu inbia da. Zer da txarrantxatzia? Artigia karda hutsen da, eta igual inoiz ikusi dozu artigia karda atzen. Baina txarrantxak initzen dena da, linuan ari finak eta ari poteluak euren filamentuak ez dakedanak kalidade berdina. Hortuan, txarrantxakin lontrozen zen, kalidade berdinak euren artian banatzia, eta finen alde bat edilagatzia, eta gero kirrua eta toskua guaziasenak, latza guaziasenak, beste alde bat edilagatzia. Kalidade bakoitzak izen desberdin bat jasotze zeban. Bat, amukoa deitzen dena da, txarrantxatik pasau eta pasau eta pasau eta pasau eta pasau ostian eskuan gelditzen zehazen zuntzak zian. Normalian finenak izate zehazen, eta honekin itxe zian, hori, tela finak itxeko itxen zan artigia. Alkandorak, blusak, zapixak, elixan ikustezia zen mantelak, izarak,
horredanok. Bigarren kalitatea izango zen motzaua, filamento motzaua ziazenak eta txarrantxanak ginen artean gelditzen ziazenak. Oneri ditzen jako muioa. Eta hau ondokan erabiltzen zen prakak, ero soinekuak eta itxeko, ez? Ta azkena, mukarra ditzen zen zen, ultzien tartian eta lurrera jauzitxak gelditzen zen ana, eta hau izaten zen motzena. Lanerako ropektako, samarrak itxeko, prakak itxeko, sakuak itxeko, horretarako erabiltzen ziazen. Zuntza, fibra, filamentuak, ja, prestekak hau zenean, llegatzen da, nek egobetuen ezautzaten partia, nek lantzen duten partia, dela, arigintza. Arigintza, ardazketa, irutia, ero gorueta. Laura sinonimua dia. Niri gustatzen jata asko erabiltzia, ardazketa, ardatzak inabilenian, eta gorua, goruak inabilenian. Baina, ze pasatzen da hitzonekin. Ardatza beti da ardatza. Ardatza da erderaz uso moduan ezautzen dana, eta gorua da hitz polisemiko problematiko bat. Ze jakin izan duten moduan Gipuzkoan gitxienez. Baiarati baiarara gauza bat ezberdin bada. Nik, Miren Torraldai, Eibartar Irulia, modernua, netako gorua, errobera da. Rueka, blank, loti ederra ikutu zebana, erroberia, hori da neretako. Baina beste leku batzuetan da inglesak distaf deitzen detzena, dala besopian ipintzen zen palua. Eta palu horretan goiko partian ipintzen zen linuan filamentuak eta hortik etaratzen ziazen ardatzakin lantzeko. Argazki askotan, antzinako argazki askotan ikusten bauzue bateran bat linua lantzen ikusiko duzue sistema honekin lantzen. Goruak oso karuak zian, ezia zen egoten etxe guztietan, eta nik adibidez dakat lino guru bat naparra, eunda maika urte eukiko dituana. Txokolako pieza bada. Politxea, baina hori inoiz ikusten baitzu zue antzinako Euskadiko emakumiak iruten, argazki asko dare emakumiak euren baserri aurrian iruten, ikusten baitzu zue, normalian ikusiko dituzue palogoruakin, espatagoruakin eta ardotzakin. Baina hori, nik askotan entzungo zazue goru erabiltzen errobera moduan. Baina bueno, irutia eitzen da erramintza bitxekin. Batekin, erabiltzitzu hankak eta errobera eta bobinak eta tramankulo guztia. Eta ardatzakin da neolitikoketik erabili izan den sistema berdina. Biadozuna da palo bat pixu batekin eta bueltak emoten ibiltzia. Sistema bat asko dare, batzu dira ardatza airian ukitzen dituztenak, bueltak emotetza zuzta, bueltak emoten da, jiratzen dagoan bitxartian orduan aztezara ari xataratzen, nik erabiltzaten sistema ardatzekin da, hori. Ero, badare beste batzuk itxen duzuna dana da, apoi utalaga, eta eskuakin bueltak emon, eta beste eskuakin espatagurutik junetaratzen fibrak. Sistema desberdina dira, sistema guztiak, esaten da moduan, kamio guztiak erromara llegatzen dira, ba, sistema guztiak arira llegatzen dira. Linuari buruz, linua irutiari buruz, kuriosidade pare bat. Normalian, linua iruteko ura biadozu. Bueno, ura, likido bat. Eta linogoruak batzuetan eukitzen zeben putzu txiki bat, hor ura eukitzeko. Ura esaten denak, patxaran esaten dau. Nik uste dut organizatzia zen sorgina farixetan, eta hor neguko gaba horrek etxeko sukalde aurrian goruakin gora eta bera, gora eta bera, gora eta bera, patxaran kopatxo bat gora, kopatxo bat bera. Nik askoten itxoz kafiakin, baina ez dut erabiltzen kafia. Gauzia da, linua ez bada bustitzen, askotan ez da ondo sartzen torzinua. Arixe itxerak orduan, arixeak koezinua gordetzeko, torzinua bia dau. Ezin bat zazu torzinua sartu, ari barik geldituko zara. Orduan, torzinua, linuari torzinua saltzeko umedadia bia da. Eskuak normalian ez dake umedaderik. Eta orduan jumbia zara atzaparrak lantzian behin, busti eta segi. Busti eta segi. Nik linua hain izan dutenean, txistuak initzen dut. Atzaparrak, busti eta segi, busti eta segi. Baina, zentzu estrikto, ur pixka batekin egin biako zaz. Bestela erreza da gainera atzaparretan min hartzia linuakin. Bat ez be, fin-fin itxen badozu, eta nik berez nire irule moduan nire
markia da oso fin iruten dotela. Da, potolua guain bihar badot normalian kosta utxezat. Baina hori, linuak hori biadau, humedadia biadau ondo hartzeko torsinua. Gero ja, torsinua hartzen da benian, gero ja, ondo gelditzen da, baina torsinua sartzeko, humedade pixka biadau, elastizidade pixka bageixa hartzeko. Lan hau, irutian lan hau itzen zan, gitxi gara bera azarotiko txailera. Ja, ustarua gamaitu da, baserriko lanak, hori, velozidadia galtzen dabe, da, hori, natura lo dao, eta orduan ez da hainbeste etxeko lan. Orduan aprobetsatzen zian olako lanak itxeko. Zitak ipitzen zian, baserri baten gelditzen zian, eta amakume guztia jute zian horra. Kuriosidade moduan, 11 urtetik gorako mutilak eta gizonak ezin zian bilera horretan egon. Botetxe itxuen. 11 urtetik berako mutilak, bai, bertan egote zian, lagatzen zetzen. Baina 11 urte itxen zituen momentuan, ospa, joan nahi aitzakin. Da, espekulazio moduan, da, nire teoria da, batez be, momentu horretan, emakumeek euren gauzei buruz zingo zebelako berba, seguruen ez. Sororidade antzeko zehozer bat organizako zan. Hor, nik egitza zan, inoiz beste emakume batzuekin junta hona izenian iruteko, beti eukitzen dugu akelarre puntu hori, ez? Da, barre asko itzen dugu hori, askotan nahiko sorgina gara zela esaten dugu, ze geixen okatua da gau. Eta da hori, da teoria raro badaka una artizial. Tornua, ero nik gorua ditzetatena, nire herrialdian gorua ditzakona, beste leku batzuetan tornua, beste batzuetan errobera, esan ditzuetena, baiarati baiarara izan aldatzetzau. Gitxi gora bera, bobinena, 16. mendian inventauze ben. Mituak ez duten dau, Leonardo da Vinci inventauze bala, ez. Mitua da, inoiz entzun badozue, datu hori ez da ondo. Leonardo goru bat diseinatu zeban, baina ez da bobina gorua. Ez da gaur egun erabiltzen dugun bobina gorua, ez da buruan dakazuen gorua. Ardatza mobitzen zeban errobera, askoz belen hau inbentau zen. Inoiz loti ederran ipuina entzuten badozue, eta ilustrazioa bat ikusten badozue, fijobia zari ez elakoa da. Bobina baditzue, txarto. Horrekin ez nizada pintxau. Eukibia babe ardatzan montauta. A great will deitze jakue horreri inglesez. Urrengoa inventauzia zena dia Saxony, dia zenak, kabezala eta errobera linea berdinean dakenak, linea horizontal berdinean dakenak, eta gero inventauzia zen torrekuak, ero gaur egun linuan, orduan linuan dako geixen erabiltzen zia zenak, torrekuak zian, eta horrekuak izan dabez, pedalak, erroberia, eta burua, kabezala, vertikal berdinean. Kuriosamente, ni ditudan irurak, zarra eta bi modernuak torrekuak dira. Eta ni torre aldai, gainera. Ez da, kasualidade bada, eh? Da, niri gustatzen jatazelako sistema hori erabiltzen dabenak. Goruan, ero ardatzean, ametxostian, matasakin biazia zen. Matasakitxeko erabiltzen zen, ero debanadora bat, ero inuzkila bat. Debanadora da, inuz ikusi badozue kurutze antzeko tramankulo bat, kurutze beso bakoitzian palo bat urtatzen jakona, horrekin itzen dira matasak. Inuzkila da eskuz eitzeko sistema bat. Inglesez ni dino di deitzen jako. Erderan zondiokan ez dut jakin zelan deitzen den. Datorren urtean 10 urte izango dira iruten darienak eta ondiokan ez dakizaren esaten den erderaz. Erabiltzen dut. Ero ni dino di, ero inuzkila. Zeperez, inuzkila gustatzen jata izena pilua. Matasa inoztian, lotu itzen zan, eta orduan inzeinkena zan, bi prozesu. Ero dauan moduan laga, ero tintau, ero gozi, ero lehiati pasau. Orduango lehia, pagoen bor batian itzen zan, antzinako labadora bat zan. Irakindako ura botatzen zen, itxe jakon zulo bat beko partian, eta zulo hori taponauta, eta poi bat ipitze jakon. Gero hor, barruan sartzen zen, ura irakiten. Lehia itxeko errautza bia zen. Linuekin hobeten funtzionatzen da bena da, paguan errautza. Oda, paguan egurra erre hostian gelditzen zen errautza, hori botatzen zen, ur irakin ondo honekin, eta linuekin, eta horrek itxeso bana zen, linuak dakan berezko kolore marroia kendu, eta txuri gelditzen zen.
lixibatu ostian, eitzen sanazan nahi bazan koloria emon. Kolorienkin ez nahi sartuko, ze hori bai dala mundu bat. Beste gune ematen, beste euskerazko atal baten ingou kolorieri buruz, berba? Gaur ez. Eta ja, matasak zikatzen ziazenean, prozesuen ostian, matasak zikatzen ziazenean, itxezan arilkatu. Arilkatzeko, pelotak itxezian, bolak itxezian, eta gero pelota horrek sartzen ziazen kajatxo batzuetan, eta horrek erabiltzen ziazen telaria montatzeko. Ehungailua, parkatu. Telaria, ehungailua da. Eta ehungailu honekin itxen ziazen tela zati guztiak. Telak ehun ostian, orduan ja josi egin zeinken, eta ja telak sekazu zen, eta josi egin zeinken, eta hemen amaitzezan linuan prozesua. Hemen ja bakoitzak itxezeban nahi zebana telasatixekin, jantzixak, dana. Esan moduan, oi peio peio kantuak prozesu guztia kantauta, egiten dau. Bilatuta entzun, bersiño asko dare, oso politxak, nik erderazko podcastian kantau ineban, baina gaur ez dakata hotza kantatzeko moduan. orduan, linuan lan ikusi osu edala oso luzia, eta hain esplikauko zuet, kontraste moduan, artigian lana. Artigiari buruz hitz egiterak orduan, artigian prozesuari buruz hitz egiterak orduan, ardixen igian prozesuari buruz hitz egin biot, bale? Erderaz badao polisemia bat lana hitzakin jentiak askotan erabiltzen dau ari forma dakan edo zer gauza punto ero gantzillo itxeko. Hori da lana. Ez. Lana erderaz be konkretuki da ardixen uliakin eindako arixa. Artilla. Orduan, zelan itxen da prozesu hau? Ikusiko zuen moduan, linuakin zer ikusi batzuk baditu, baina desberdintasun asko bebai. Desberdintasun handixena da, nundik etaratzen da. Bat alandaria da, bestia animalixan ulia da. Ardixak, neolitikuan domestikatu gendua zenetik, erabili izan ditugu esnerako, aragirako eta artillerako. Euskadin dakaun artille raza klasiko eta famatuena da ardilatxa, eta zirkustantzialki erabili izan dugun artille hilia da ardilatxana. Ardilatxak ule rustikoa dake, bikapaduna, erderazko podcastian asko indotoneri buruz berba, beste egun baten euskeraz be esplikauko zuet zenba parte dituen artilleak, zer artille rustiko bat, zer artille fin bat, etcétera, etcétera, baina gaur ez nahi horti sartuko. Kasua da, hemen dakaun ardixaria zela, ardilatxak. Eta ardilatxak eskilatzen dira, beste ardi guztien moduen. Urtian birritxan, erurtian behin, ardixak eskila huitzen dira. Artzen dira guraiza berezi batzuk, eta txas, uliak entzen jakue. Ardixean uliari ditzen jako behioia. Orduan, taratzen dana, ulia moztuta gero. Eskiladore onbatekin badau lana, behioiak eukitzen dau ardiforma. Lurrian zabaltzen dania, ikusten duzuz, burua, ipurtixa eta hankak. Oso, oso, klaru gainera. Horren ostian, eitzen dana da, artilla selekzionatu. Ze parte guztiak ez dabe, a ber, egin lehike totun revolutun bat, dana batera sartu, eta ala, venga, ospa. Baina, arion bat lortzian nahi badozu, jakin badozu klasifikatzen, eta ez dala berdina hanketako ulia, bizkarreko ulia, aldietako ulia, lepoko ulia, ez da bekalidade berdina ukitzen. Ez da berdina antxume baten lehengo eskila eta ar nagusi baten eskila. Ez da berdina ar baten ulia, eme baten uliakin. Orduan gauza guzti horrek kontutan ukitzen dira. Gero, hori egin ostian, itxen dan prozesuan bigarren partia esaten da, eskarmena do deitza jakona erdera sartzen da makina bat, norabide desberdinetan sartuta dituen ultziak dituana, eta pasatzen dira artigian satixak, eskilau dugun beloian satixak, pasatzen dira horrekin, dorrek itxen dabena da, banandu itxen ditu fibrak.
Askotan laguntzen dau bikapako fibrak eta diazenean laguntzen dau euren artean banatzen. Jente askok pasu hau ez dau eitzen, ze artilla askokin ez dan biharrezkua eta batzutan erabiltzen dabe bai, bello ja pixka fieltra huitzen diazelako. Segun ze ardi klasetan eta zenbatetan eskilaudan fieltra benleike pixkat. Orduan erabiltzen da erramintza hau hori, zati horrek eta apurtzeko eta separatzeko. Gero, egingo sana zan, kardau. Eta ontsa bertan konturatu nahi, zaztu jatala esatia garbitxu inbiadala. Garbitze prozesua, tinte prozesua moduan, ardixekin, egin leike edo zein modutan, momentutan. Osa, ardixeak eskilauta segiduan irundu inleikez. Eta eskilauta segiduan tintau inleikez. Baina garbitxu berdina da, oza, garbitxu zeinke ja ari zein da kasunian, eta lanolina guztia aprobetxau, ero eskilauta segiduan. A gusto el consumidor. paso logiko eta normala, eta industrian itxen dana da normalian da eskilau guztian garbitxu. Hm? Baina garbiketa prozesua, tinte prozesua, edo zein momentutan sartu leike. Da esango genduke moduan komodin bat. Edo zein prozesuan bidian edo zein momentu. Orduan da kau, artixa eskilauta, artixa garbitxuta eta eskarmen adorati pasauta. Geritzen dena da, kardau. Kardau izan da, karda deitzen dira zen paleta batzuekin. Paleta honek ukitze ditue ultze fino-fino batzuk, eta bata bestian kontra pasatzen dira, bata eskumarutz eta bestia eskerrerutz, ulia ardixan sartuta, eta horrekin, ra, separa utzen dira. Karda honek, etxian, katu erotxakurra dakazuenok, euren zepillo bat oso antzerakoa da. Eta urte askotan ziar, karda pala honek izan zia zen, kardatzeko erabili zia zen makina bakarra. Industri irautzak, irute prozesuak asko aldatu zituen, baina nik gaur esplikatzen duena ez da prozesu industriala, da artisauak erabiltzen duen prozesua. Prozesu industriala antzerakoa da, kuriosidade asko badakazu egun zaitxie Balmasedako lankarta da museora. Benetan. Bertan esplikatzen dabe superondo, eta gainera bertan daren makinak ez dia gaur egungo industriako makinak, dia garaiko industriako makinak. Orduan asko gomendatzen duten museo bada eta asko gomendatzen duten bizitza bada, eta gainera Euskadi barruan da, eta jun nahi ikustera. Urtietan karda honek erabiltzen ziren, eta gaur egun ondiokan karda honek erabiltzen dira. Baina, prozesu harintzeko erabiltzen du bebai beste makina bat ditzen dena kardadora eta tambor. Honek itxena bena da, tambore baten inguruan, kardatelia ipini, kardatelia da plastikozko, ez, da, bakizu zera nintzen dian tenis pelotak eta horre, ba, antzerako tela hori, ulia bini baini, aurreko tela hori, eta ditxu pua pilu, pua mordo bat. Segun eta ze artile motakin erabilia dozun, pua geixa ero gitxia ditxu. Zenbat eta zakarra hua artigia, puak gitxia hau ditxu eta euren artian bananduta hua odare. Eta pua txikixak eta asko juntatzen dira artige fina danean. Nik neuk tambore kardadora bat erabiltzen dut. Hemen dakat, eta jarrian, maixan eskina baten sartuta, eta erabiltzen dut kardatzeko eta beste batzutan erabiltzen dut bai koloriak nastatzeko. Beste sistema batekin. Kardetatik urtetzen da artigia rolaj formatan, inglesa rolaj deitzen dira, mondrongo, ez dakit izan esan euskeraz, ez dakit izena, ez dakit izena. Euskeraz, erderaz bez, rolaj deitzen dut erderaz bai. Eta kardadoratik urtetzen dira napa moduan. Kardadoratik nik inglesez ikasi nebanez izendura guztia bat deitzen dutzat. B-A-T-T, napa. Eta da, izara bat modukua izango basa moduan, baina fibrak solte dare. Horren ostian, irun itxen da, ardatzakin, linuan prozesuan esplika dutzuten moduan, ardatzakin ero errobarakin, goruakin, nik batez be goruak erabiltzitut, ditut bi goru moderno eta bat antzinakua. Modernuak batek ditu 7 urte eta bestiak 10. 10 urte dituana Nueva Zelandakoa da, eta nik monta biari izan eban, eta bestia amerikanua da, eta plegau itxen da. Inoiz, kalian ikusi behar nazue iruten, plegabliakin ikusi nazue. Plegablia Spinolution Queen Bee,
bat da, eta beste garaikidia bestia da Ashford Kiwi bat. Kiwi Nueva Zelandakoa da, eta kiwi bat da kapedal bat dian. Bixak dia bi pedaletakoak, goruak eukilekie pedal bat erobi. Nuria bixak dia bi pedaletakoak, bat apedale guaitzen dau, eta bestia oscilantia da, plegablia oscilantia da. Hankak ez dia berdin mobitzen. Gorua bai, bixak bobina duen dia, bixak kabezala dake, eta arixa berdin sartzen da bixetan. Baina hori, arixa itxen da eromakin honekin ardatzakin, ardatzak ditut ez dakizen bat, inoiz ez ditut kontau baina pilua dia. Eta ikasi, ardatzagin ikasi neban berri, lehengoz. Gentiari normalian nik esatzatena, iruten ikastena da daben gentiari beti esatza berdina, ardatzakin hasi. Ardatzak ez laguntzen dezko alako ikusten zelan itxen dan arixa berden, benetan. Eta ardatzakin ikasi dozunean, eta ardatzakin zelan itxen dan ulertzen dozunean, orduan pasau gorura. Goruakin direktamente zileike? Bai. Baina nire ustez hobeto da ardatzakin hastia. Nire iritzia da, eh? Ez da egi universal bat. Bueno, kasua da, prozesu honetan llegauta, ja arixa indadakau, ta momentu honetan itxendana da arixa fijau, ero puntu itxen ero gantzio itxen hasi. Nik normalian ez dokomendatzen puntu itxen ero gantzio itxen hastia. Direktamente, arixak normalian gorutik energia askoekin urtetzen dira zelako, orduan, pasa prozesu bat, relajatzeko. Relajatzeko prozesu hori da, spa, artilean dako spa antzerako bat, itxendana da. Garbitxu, jaboi pixkatxo batekin, ni normalian txampu erabiltzen dut. Inoiz artillezko zehozer badakazu eta ez badakazu enori terolako zehozer hartu leko txampua. Benetan, oso ondo funtzionatzetza. Panten asko gustatzen jako artillari. Orduan, artilla garbitxu itxen da, aklara bitxen da jaboia, eta gero, sekulako paliza bat emon biajako. Batan hau inbia da. Zegaitxikan, honekin, batanakin honekin lortzen dana da, torsinua fijatzia, torsinua arixan sartuta gelditzia. Bestela, torsinuak energisa arixan jukitzen dut askotan solta hoin leike, ero apurtu hoin leike arixan. Orduan, batanatzeko itxendana da, ero, dutxa bakarri badakazu paretan kontra, pin, pan, pun, pan, pun, pan, benetan, kolpiak egon biadia paretan kontra, ero, eukizan ezkero, bainera neskinan kontra. Garbitxo estien egoten den, zondekan bustitxa egoten da. Nere gomendizua izaten da, lehengo ur pixkat kentzia. Ze ur guztiak inzartzen bauzu min hartu zeinke. Zuk, artillak ez da usufriduko, baina zu bai. Orduan ur pixkat kendu eta bat arau. Eta zikatzen dan momentuan, ja, erabili zeinke. Kusi dozun moduan, pasu askoz begitxia ditxu. Ez dugu ipini behar artilla beratzen. Ez dugu inbiti, oza, hartzen, dau proeba bat, froga bat. Internazionala, deitzen dela, from ship to sweater, arditxik jertzira, zazpi pertsona biadia, eta eskiladore bat, eta ardi bat. Ardixa eskilau, eta jertzi bat egin, segido. Ardixa eskilatzen doia zen einean, arixa itxen azten da, eta arixa amaitzen azten da einean, jertzisa itxen azten da. Uste dut, azkenengo bidarrez begiratu nebanean, igrabazi zeban taldiak 6-7 ordu tardau zitsuan prozesu guztiakin. Nik bizitza guztian eukidot gogua, iruten ikasi nebanetik, eta enteraun itzanetik anago esistitza zela, enteraun itzan esistitza zela, from ship to sweater eta tour de flis. Eta netako bisak izan zian, inoiz inbiadot. Tour de flis, iro lau bidarrin dut, ja. Tour de flis da, turra dauan bitxartian, iruten joatia, ipintzitxuzu. Eta pak telebiztan, eta eurat pedalatzen daren bitxartian, zeu bebai. Egun ematen Euskal Bizikletan kin inbiako dugu, eta hemen Eibarren irule batzuk elditxu, eta arrateko igoera itxen da benian, pedalekin ibili. Baina, tour de flis berez, turrakin itxen da. Eta from ship to sweater hau, beti eukidot gogua proba bat itxeko. Pasatzen dena da, nire punto taldiak Euskadi nitzek, behin proba useban, baina ni ezin izan itzan jugu. Egun ematen ningu. Pasatzen dena da gainera, latxak inbia dela, eta latxa artigia, eta nik ez gara lagunak. Admititzen dut, hemen dagoen artigia dela, eta mantendu inbia dela, badare ardilatzen igia mantentzeko lan batzuk, muturbelt, zilletegia, badau jentia ardilatzak inlan itxen da, ben artigia mundura sekulako zapatillak itxen ditu etxerako, baina niri ez jata gustatzen, latxa ardixen ulia.
ni naiz pija bat, hitz guztiekin, niri merino ulia gustatzen jata. Merinua beste mundu bada, merinua gainera gustatzen jatana da Australia eta Nueva Zelandakua, oza, beste puntakua, dela gaur egun existen dan finena. Baina nire defentsan esan neike Eskoziako Shetlanden artilea dela geixen gustatzen jatana iruteko. Irule moduan, Shetlanda gustatzen jata. Punto eta puntu itxena bena eta gantzio itxena emakume moduan, geixen gustatzen jatana da merinua. Oso fina da, oso suabia da. Ardi latxak, latxa da. Punto pelota, ez da honen hundi diskutidu. Badao, oindala urte pare bat, hasi ginen bueltak egoten, eta ardi latxak dagan arazua da, bi kapako ardixa dala, eta lortuko bagenduke, guardak uliak entzia, eta beko kapako ulia ondo etaratzia, hori asko zefin hau da. Eta suabia da. Eta nire ikasletako bateko latzek, lortu zeban, eskuz kentzia guardak uliak eta dana, eta dakainda zatitxo bat, karratu bat, ez dakitz puntoro gantxillero telarra da, nontxe ez bertan ez nahi akordatzen. Baina da oso, kontrastia oso ikusgarri xa da, ze alde baten daka, eze bezken dutako latxa artigia, eta bestian dan ondo garbitxutako latxa artigia, eta ez dakiz er ikusiri, eta ardi berdina dia. Orduan, latxa ardixak mundu badia. Pero dot gustau izana azalpen hau zelan lan itzen dian bi fibra Euskadin geixen landu izan dia zen euntzeko fibrak eta kontako zuet historiatxo bat eta ja podcasta ingoz amaitxuta emango genduke. Podcastan hasieratik eukin egan sekzinotako bat izan zen mitologiako kondaira kontatzen ditudan sekzinoa da. Beti podcasta olako batekin amaitzen da beti. Lehenengo podcastean Arakne izan zen, batez be nire patroietako bat Arakne deitzen dalako eta patroi horri buruz berbetan Araknen historia kontaune ban. Eta orduan dik eukidot sekzino moduan eta izango dan igual, nire sekzio favorituena kolorin kolora eta gero. Gaur konto bihotzeten ipuina da euskal sorgin ipuin bat. Bakizu euskadin sorgin ipuin asko da gauzela, eta hau seguruenez bateren batek entzuten badau, jakingo dau, erontzun dau, ero irakurri txokiko dau. Zoti Martinez DLC-an sorginak liburuan agertzen da, eta uste dut Barandiaranek be lekure maten batuta dakan kondaira bat dana. Nik entzundanekan ikastolan, ez nahi oso ondo akordatzen Andreño Nekanero, Andreño Libe izan zen kontauz eskuana, baina akordatzen nahi Iturburu Neibarko Iturburu ikastolan kontauz estela. Baserri baten, etxeko Andriak gabero, neguan, gelditzezan zutonduan, afalostian eta etxe guztia ja oian zeuenian, gelditzezan iruten. Esan, kontau detzueten moduan, irute prozesua neguan itxezan batez be, eta izatezan emakumien lana izatezan, eta erotaldian itxen zan, festa moduan, baina egunero ezin zan juerga bat organizau, ero gabaz itxen zan eta emakumiak itxezeban etxe guztia lo zeuanean. Oi peioen bebai hori pasatzen dalako. Emakumiau gelditzezan iruten lasai-lasai euren etxeko sukaldian, zutonduan onduan, goruakin, triki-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 triki. Baina, batian egun baten, agertu zan katu baltz bat. Sartu zan sukaldera eta gelditxu jakon begira. Lehizotiz hartu zen eta gelitxo jakon begira. Eta bera, ba, bizkat bildurtu gintzen. Ez eban ez ebeskontau. Horrengo gabian, ja bakarrik zeuenian eta denpora bateroian ian iruten, lehizotik barrura, katua. Katu baltza, eta berari begira zelan itxezaban lan. Eta emakumia berrero nerbioza ibin izan, eta bildurra ikitzen hasi zeban. Horan ibin izan, egun batzuk, eta, karo, bildurrakin gero ezin zeban lorikin, eta gero eta arpei txarragoa zekan, eta goiz baten zernarra galdetu zetzen ia ze pasatze jakon. Eta emakumiak ondau zetzen dana, gorutan gelditzen aizen ian, zutonduan, gabian, katu bat agertzen da, eta begira gelditzen jata. Emakumiak uste zeban sorgin bat zala, ze ba, akigudanok sorginak katu baltz forma hartu lehikiela. Orduan, emakumiak bildurra uzekan, eta gizonak esan zetzen, zulazai, gaur gabian ni geldituko naiz, zure soineko batekin, eta geldituko naiz gatua etortzen danero ez ikustera. Gelditxu zan gizona,
emakumean jaio soineko batek pinitxa, buruan trapua, iruten, ez dakiz lan ningo zeban, ze gizonak ez zeban jakitzen oso ondo iruten, gitxienez, etxian ez zeben ondo iruten, hartzaia osan bai, ze hartzaiak irute eben, baina etxian normalien emakumeak izatezian irute zena, bueno, han zeuan, goruari trikitraka, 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 eta gabartixan, agertu zen katua, katu altza. Leiotik sartuta, eta hor, leio markuan gelditzu zen, jarritxa begira. Baina, karo, gizona zala, igartza zen, haundi xaua zen, eskuak haundi xaua zia zen, figura zekan berdina, gona motza gelditz jakon, eta arrependian katuak berbai eban. Gizona eta goruetan, orduan gizona altzau zen, hartu zeban eskobia, emun zetzen eskobazo bat, eta zetzen zeban katua eta berbetan, eta katuak hori eskobazo batzu jaso eta gero lortu zeban nigez itxia eta joan zen. Urrengo egunean, ikusi zeben, aldameneko baserriko andra nausixa, koja. Neri asko gustatzen jatan histori xau. Entzune ban, irutden hasi baino lehenago, baina beti eukidot kuriosidadia irutiakin, eta ipuñau gelditzu jatan, hori, buruan grabauta nahiko txikitatik. Gainera sorginak beti asko gustau izan jata, sorduan beste podcastian bebai segiduan kontaune ban, histori xau, katua, berbaitzen zeban katuari buruz. Hau izan da beraz, podcastaren lehenengo euskerazko atala, mesedez izan erruki. esan bezala, denborazkoan euskeraz hitz egiteko ohitura pixkat galduta daukat, eta saiatu naiz aldan eta argien azaltzen egunero bizitzen ditudan ekintzak eta interesak. Espero dut hau ez izatia azkenengo atala, eta hilabete bat barru bigarren atal batekin etortzia zuen bila, kolorieri buruz hitz egiteko, tintieri buruz hitz egiteko, eta beste gai anitzeri buruz hitz egiteko. Agur, eta hurrengora arte! Ardilanaken podcastaren atal guztiak aurkitu ditzakezu iBoxen, YouTubeen, Spotifyn, Google Podcasten eta beste podcast plataforma guztietan. Bertan esaten dudan guztia nire iretziak dira, eta nire lanaregi buruz gehiago jakin nahi baduzu joan www.ardilanak.comera. Nirekin harremanetan jartzeko ardilanak@ardilanak.com emailera bidatzi.